gehiago jendearen artien bazegoan politikagaz eta ez dakit. Jakiteko nahia ez dakit zelan esan. Bai, Eta orduen, hortik kasi sozialetik batzen ziren ez guk antolatuta, baizik eta bere kontura, ze horre bazegoen utzik ez dakizen bat lokal txiki ez da, pilo bat. Eta, bueno, guk antolatu barik, baina bai gure laguntzaz, abarra hulki behar dugu, abarra hulki ez da. Eta etortzen ziren batzuk, hitzaldiak eboten, batez ere marxismoari buruz, ez dakit, iraultzari buruz, zer zari iraultza ezkenek eruntu behar, gutxi gora bera ez da. Ordure, bai, guretzako importantea zen eta jendia joaten zen, baina hori bai, klub juvenilak antolatu barik. Bakotza bere konture, naizuerak. Hemen, 1978ko Parisko eta Frantziako iraultzaren inguruko movimentua Europa guztian zabaldu zen. Bai, ja frankismo garaiko azkeneko urtietan, nik ez dakit eroze abaitzu zen klub juvenila, ze hortik Elizak azkeria ere botakituen. Esan ez horre sexualitatea eta droga eta ez dakizen sartuta zen. Etxaregia. Baina, hori izan zen aitzakia. Eta, igual, urte izan ziren, gutxi gora bera.